Kaixo, ni Mikel naiz, eta hau da nire gitarra elektrikoa. Hasteko behar da amplifikagailu bat, honelakoa, eta entxufatu behar da kable bat horrelakoa. Entxufatzen duzu hemen, edo hemen badauka bat, eta ipintzen duzu. Eta gero beste punta entxufatu behar da hemen. Lagundu jozu, zuekin lagundu jozu. Gero, badago beste kable bat, hemen ipintzen dena. Hau da, nik deitzen dut kable lodia. Eta entxufatzen da hemen. Gero beste punta entxufatu behar da entxufe batera. Baina hemen ez dago, horregaitik ez dut entxufatu. Bai, badago. Zuekin, entxufatu hemen. Entxufatu hemen. Bai. Alduzu? Bai. Eta nire erraten duzu hemen. Guer, txern, Eta hau korri zipini behar da. Metalika. Blasta bat berriz. Eta orain, joko dut blasta bat.